aurrera. Vale, orduan, eztabaida txapelketa batean, ba, bi talde ditugu, eta funtsezkoa da galdera itxi bat edukitzea, ez? Galdera horretan, ba, erantzuna izan behar du bai edo ez. Orduan, aldeko talde badago eta kontrako talde badago. Nola erabakitzen da, zein izango da, ba, jarrera bakoitza definitzen duen taldea. Ba, hori, zozketa bat egiten da, orduan, talde bakoitzak, ba, bi jarrerak prestatu behar ditu, aldekoa eta kontrakoa. Orduan gaia, aurretik, hilabete baldenago jakiten da, eta orduan gaia prestatzeko aukera dago. Orduan, prestaketa hori, ba, bi aldeak prestatzen datza, ez? Aldeko argumentuak eta kontrako argumentuak. Eta aldeko kontra argumentuak eta kontrako kontra argumentuak. Eta nolakoa da eztabaida bat? Bueno, azteko sarrera badago. Sarrera horretan, bat aldeko pertsona batek ba gaixa aurkeztu egiten du eta bere taldearen jarrera. Eta jarrera hori definitzeko ba hiru edo bi edo batzutan argumentu bakar bat aurkezten du. Hori hiru minututan egiten da, aldekoa eta kontrakoa. Ta gero errefutazioak datoz, ez? Etxanda hauetan ba 5 minutu ditu talde bakoitzak eta ba bakoitzaren argumentuak babestu eta kontrako taldearen argudioak ba errefutatzen alintzen da pertsona bakoitzak. Etxanda hauetan, beste taldeak ba, galderak egiteko aukera ditu. 15 segunduko galdera laburrak. Eta orduan ba hor datza hain zuzen ere ba borroka. Hortze dago borroka. Hori norberak bere argumentuak babestu eta bestearean argumentuak botatzeko ahalegin horretan dago borroka. Aldekoa kontrakoa. Gero bigarren txanda bat, aldekoa kontrakoa. Eta gero azkenengo txanda dator. Laburpena. Laburpen horretan, 4 minutuko laburpen horretan gertatutako guztia laburtu egiten da eta epaileek daude, epaile hauek ba izango dira inzuzen ere ese erabakiko dutenak zein taldek irabazi duen. Aurkeztu zeure burua. Bueno, ni izena Jon Baratas da, ni publizista naz eta bueno, indala 6 urte, bueno, 4 urte hasitzen eztabaida kontu hontan. Eta bueno, aurreko urtean Espainiako irabazle bilakatu nintzen ni eta nire, bueno, nire taldiakin batera. Zetan datza eztabaida bat? Bueno, ba, gu apuntatzen gare kompetizio batera eta kompetizio hortan prestatzen da galdera bat. Galdera hori erantzuteko, Davidek esan dagoen bezala, emuten diez bi opzio, bai eta ez. Orduan, gure lana, orduan momentu hortan hasten da. Hiru aste lehenago, kompetiziotik hiru aste lehenago. Orduan, lana da galdera hartzia eta zatika analizatzea, hitzez hitz, ze hitz bakoitzak bere esan nahi berezi zehaukileik, ez da berdina, ez dakit, ba, adibidez guk egin gauen gure eztabaidezen zen transgenikoen arabera, ez? Ez da transgeniko bat, transgeniko baten inguruan dauzen definizioak asko diez, baina bat aukeratu behar da, ze azkenean guk definizio batekin lantzen ibiltzen bagar eta beste taldia, beste definizio bat lantzen badau, eztabaida ez da sortzen. Azkenean gauza desberdinetaz ari garelako, ez? Orduan, lehenengo lana da hori, zatika, esaldixa edo galdera banatzia eta banan-banan analizatzen jutia, gero, informazio bilaketa. Orduan, azten da benetako lana, behin ja hitzak definituta dauzenean, azten gare dokumentazio bila, interneten normalian, edo batez be bai liburutegietan, profesionalekin alba da, eta azkenean, bueno, autoridade desberdinak dauz gai desberdinetan, ez? Orduan, autoridade batek esaten dauena askotan balio garritza izaten da. Naiz eta gero, bueno, beste batek, beste autoridade bat presentetan dau eta, bueno, dana pikutara jaten da. Baina, bueno, hori izaten da gure lantzeko modua. Gero, behin ja, investigazio bain da dauenean, banan-banan azten gare postura desberdinak lantzen. Azteko, adibidez, hasi gaike kontrakua lantzen. Orduan danok itzen dugu, brainstorming sesio hauetan itzen diezen bezala, somerrua jartzen dozula eta dana bai eskua esan mierda edo dana ez eskua. Orduan guazten gare dana kontrakua esaten. Eta behin, hainbeste gauza kontrako esan ditugunean, ja, gure postura lantzen dugu. Eta esaten dugu, galdera honi ezetza ematen dio, arrazoi hauen gatik. Eta gure hiru edo lau edo bi argumentu lantzen ditugu. Eta gero kontrako prozesua, bai eskuekin, eta behin ja bi posturak landuta dauzenean, bazten gare ensaiatzen, eta gure komunikazioa lantzen azten gare. Ahoskua ez dana bat ez behar. Azkenean, ba, arlo desberdinetan landu behar da, ez, ba,
proxemika eta adibidez kinesika eta ahotzakin zer ikusia dauken guztia, baiz hori oso garrantzitsua. Adibide bat egingo dugu edo zer David, Jon, ez dakit kasu batean adibidez eskutzari buruz zer, eztabaida bat edo zer. Egin genezake, asunto da, eztabaida bat egineko bagenu, adibidez irratian, saiotxo bat daukagu Onda Baskan, eta egiten dugu modelo apurtxo bat, kontatu duenaren apurtxo bat ezberdina, ez? Zer bat ditugu lau ikasle, eta ikasle batek bi minututan gaiaren sarre egiten du, entzulentzat. Eta gero beste bik egiten dute hiru erputazio baino zola burrak, minutu batekoak. Eta gero beste ikasle batek konklusioak egiten ditu. Guk egin alko genituzke adibidez, ba, errefutazioen txanda, ez? Gai bat aukeratuz, baina horretarako bat genuke gai bat. Ba, esate baterako komenigarria litzateke unibertsitatean mobilen erabilera debekatzea, klaseetan. Orduan, adibidez neu, aldeko jarra egin dezake. Aldekoa beti azten da. Aldekoa beti azten da, eta gero kontrakoa. Bai. Egiten ditugu bi errefutazio labur-labur. Bueno, edo zeintzuk izango ziren gure argumentu tipikoenak, eh? Argumentu tipikoak. Dena da, prestatu gabe, improvisatu egin. Baina badago gauzak ikusteko kontrako argumentua, askatasuna. Nola kenduko diegu askatasuna ikaslei? Askatasunen baloreak transmititu nahi diegu eta debekapenen bitartez zidia transmitituko diegu, ez? Hori oso gauza tipikoa da. Eta hutsa, osea, berez hutsa dago, ze nahi duzuna dezakezu barruan. Aldeko posturanik berdina esan dezake, ez? Askatasunaren argumentua. Azkenean, nuna maitzen da zure askatasuna, nire askatasuna azten da leku berdina. Hora nik esan neke, klasian baldin badau, aldekua, albokua mobilakin baldin badau, nire molestatzen ibiltzen da. Eta, alegiago, nire irakazdiain molestatzen ari da. Orduan, klasian kalitatea lurrera erortzen da. Orduan hori izango zen adibidez argumentu tipikoena. Bale, atsegin izan dut argumentu hori. Nik nire klaseetan ere pairatu dut, baina esan dezakete, zu mobil klasikoaren edo itxegiteko aparatuari buruz ari zara. Noski klasean itxegiten badut albokoa molestatzen dudala eta irakaslea molestatzen dudala. Baina, smartphone batekin idaz dezaket oso era diskretuan, soinurik gabe, inor molestatu gabe. Neuk bakarrik galtzen dut arreta, edo are gehiago interneten bitartez klaseari buruzko informazioa bila dezaket. Orduan, bat batean, mobila smartphone bat izan daiteke klasearen komplemento ideal bat. Bueno, hori izango zen berriro ba, errespetuaren argumentu, ez? Argumentu beste, argumentu tipiko bat. Azkenian, klasian mobiliak inegotia, beste dintzako, errespetu falta, ikara berriza izan daike, edo irakaslean zade, bai, ez? Azkenian, zu klasian sartzen zarenian, konpromesu hartzen duzu, klase hortako idiosinkrasia mantentzeko, ez? Azkenian, klase hortako horrekiko errespetua mantentzeko. Orduan, irakaslean mobilia ez erabiltzeko, ez zaten, ba, ez zera bigirian. Baina, asuntoa ez da hori galdera. Galdetu dugun izan da, ea debekatu behar dugun. Orduan, irakasleak pentsalezake benetan hori irakasteko gailu bat izan daitekeela. Bueno, hemen alderantziz egin dugu, kontrakoarekin hasi gara, eta gero baiezko egin du. Horrela irten delako, normalean, benetazko eztabaida batean, denborak egongo litzateke, kronometro bat, eta denborak mugatuak lirateke, eta aldeko jarrera aterako litzateke. Baina oso ondo egin dugu zenik, alde nago, baina jarrerarekin hasi nahi. Eskerrik asko bai Jon, bai David. Eskerrik.